Zingizango, auspoak olari. Zingizango, herriak euskarari. Hogeigarren mendera arte, erabateko herri euskalduna izan da Legazpi, inguruko Gabiria, Mutiloa, Zerain eta Zegamaren antzera. Euskaraz bizi zen guztiz. Festetan, esate baterako, bertsolariek arrakasta handia izaten zuten. Urte batean, txirritak eta pello errotak, bata kontseiluko balkoian eta bestea pilotaleku zaharreko leioan, kantuan jardun zutela esaten dute, baita zalaparta handia sortu ere. Hogeigarren mendearen hasieran, Alemanian jaiotako legazpiar Gerhard Barrek ikerlan bikainak egin zituen Legazpiko euskararen gainean. Ordutik, ordea, atzerakada handiak izan ditu euskarak gure herrian. Atzerakada horiei alabaina, kontrako indarrak ere sortu zaizkie. Ezagunak dira, Errepublika garaian batzokian egiten ziren antzerkiak eta baita Eldia, Euskadi eta Argia egunkari eta aldizkarietan Legazpiko euskaltzaleek idazten zituzten kronikak, Elurtxuri, Zarzale, Ilintxa, Jospantoni Goitizenez sinatuak. Nola nahi ere, 60ko hamarkadara oso ahul iritsi zen euskara, eta halabeharrez orduan egin behar izan zen indarrik handiena, gogor eta erabakitasunez. Hemen nazionalak zeuden orduan ez dute bate euskera ematen, ez? Guk euskera erakutsi nahi gure seme alabai, elkartu ginen da hor sartu ginen guraso batzuek, hortaz kompetentzio ez dakit guk euskeraz erakustearen. Gure zer egin ezan, gure seme alabak euskeraz ikastea, erderaz nazionalak erakusten zutena. Lehenengo mailako behintzat, lehenengo maila arte. Eta hori izan zen gurea, euskerea eta euskerea. Garai horretakoak dira euskarazko antzerkigintzan eta bertsogintzan herrian egindako ahaleginak. Hizkuntza behar hor, nonbait hizkuntatuta, bastartuta egontzan garaietan, bertsolaritza izan zen irten zuena. Hizkuntza ateraz bezain azkar baitare sortu zen bertsolaritza kalean. Eta hasi ziren bertsolari. Bat esan, bestea esan, eta jendeak gustora entzuten zuen, poz hartzen zuen, eta era berean herri hasi zen euskeraz gehoz eta gehiago mintzatu. Ekin ginion, ezertxo ere jakin gabe. Eta gertatu zen, lan asko eman zigun, baina poza handia ere bai. Antzerki horren izenburua zen Aitona eta Biloba. Eta Legazpin, Urretxun, Gabirin, Seguran, eta beste herri batzuetan egin ondoren, oso txalotua eta oso gogoz ikusi izan zen. Helduen euskalduntzearen eta alfabetatzearen kezka gure herrira ere iritsi zen. Eta ondorioz, 1963-64 aldera heldu zitzaion egiteko horri. Gu guztiok, irakasle eta ikasleak, 7 kartelan egiten genuen, bataz beste, eta jente heldua zen guregana zetorrena euskerako klasean nahi zituelako. Giroa aparta zegoen kalean ere, oso usai edarra zegoen kalean, jendetsuak, eta, esan behar dugu, hasierako klaseak Lasaile ikastetxean eman genituen. Oso ausarta ginen. Nahi dut esatea,
bagenitula horrelako oztopoak, baina taldea eta giroa gure alde zegoen. Etzen zaila naiz eta gaur pentsatu horrelako iluntasuna izkutu, etzen zaila giro bat bazegoelako eta implikazio ikasleena pentsazazu. 80. hamarkadarako ikastolen eta gau eskolen uzta ikusten hasi ginen. Eta euskarazko herri aldizkarigintzan aitzindari izan zen Legazpi. Ene bada baizan albistek, ziren herriko albistek, atal ezberdinetan, baina kazetaritza lan nazan ene badaka. Hotxekoa zen kazetaritza pixka baina gehin bat, nik uste kultura arloko aldizkari bat zala. Hor idazlanak egiten ziren, poesiak, egiten ziren da komikik bai, fotonovelak, iritzi artikulok, eta gehin bat gaina atzen zion jendea ere oso, nik uste perfil eroso ezberdin zala. Hotx sortu zen 1982, karo orduan Legazpin, Euskal Herrian oso idazteko gaitasuna eta irakurtzeko erozeon jendea ez hainbeste zabala. Eta gehin bat elkartu zen oso kultur munduko jendea. Irakaslek selekzionak, frailek izan dago kozienak bai, eta oso kontzientzia euskal zalezokan jendek. Eta horrek sortu zen produktu bat, nik uste oraindik ez dela baloratu behar bezala, baina produktu oso kalia oso antiko produktua izan zen. Hezkuntza itxaropen iturri izan da beti, baina garai batean, gure aurrek euskaraz ikasi ezkero, euskararen etorkizuna ziurtatuta zegoela uste genuen. D ereduak ziurtatzen du euskararen ezagutza. Oin erabilera, ni zoritxarrez esango nuke ezetz. Ezta? Gainea nik uste egunero begibistan dau, eguneroko bizitzan, eguneroko martxan, ikusten badeu jende asko daki, baina erabilera kaskarra da. Mele Azpin bertan, kosta egiten da, eta adin batetik aurrera, gehien bat gaztek, helduk esango nuke, behar bada dakitenak, ikastolatik pasadienak, ez dute erabiltzen. Gure aurreta gaztetxoek jasotzen duten mezua da kalean komunikatzeko erdera erabiltzen dela, eta euskara berriz familian eta ikastetxean eremu horietako hizkuntza dela. Eta horrek nolabait ez du bermatzen transmisioa, belaunaldien desberdinen arteko transmisioa ez du bermatzen, eta hor eten bat sortzeko arrisku handia dago. Haur eta gazteek, Legazpin aisialdiko eskaintzak euskaraz izaten dituzten arren, tamalez, gaztelaniazkoak dituzte erreferentzia asko eta asko. Nik uste arazo handia dela, nahiz da denak euskaraz jakin, baten batek ia gaztelera erabiltzen badu, beste guztiak ere kutsatu egiten ditula. Eta orduan danak ere gazteleraz egiten dutela, euskaraz baino gehiago. Eta nabarmenduko nuke ere, gure artean gutxi hitz egiten dugula euskaraz. Hori beste arazo bat iruditzen zaidala. Gure artean ere ez dugu askotan euskaraz egiten, eta horrek gazteentzat gu baino gazteagoa dien gaztetxoentzat irudi bezala hartzen gaituzte eta hori ez da laguna. Legazpi gea 9.000 pertsona eta 2 gea Jokinetani. Eta Jokindani biok hasita euskeraz ondo dakigu, euskeraz dakigu, etxen zea bat euskeraz ikasi dugu biok, eta guren artene arraroa da. Igual, hola, hasita bai, eta ze zer deu, eta hemen, baina ja, salto egiten de berderara. Erakundeetatik ere, euskara bultzatzeko ekimenak izan dira. 2007an, 25 urte bete zituen udale euskaltegia daukagu herrian. Eta 2007an, EBPN-eren baitan, merkataritza plana jarri zen martxan. Orduan, konturauta, jendek euskeraz gendik egula, orduan zein zuten, pixkat, aunque dendarien artean elkartu, eta sortzen zen pixkat giro hori, euskeraz ezketaiteko itxura hori ero. Ni suerte eukinun kuadrillan. Kuadrillan daude euskaldun zarrak, eta saiatzen dute gurekin hitz egiten. Gero nire emaztea baita ere euskara badaki, egon zen euskaltegian baita ere.
baina bera ja nola da perfilak eta horiek atera zituen eta hitz egiten du nik baina asko hobeto. Eta berekin hitz egiten dugu etxean. Etxean hitz egiten dugu eta oso ondo. Pizkanaka hobetzen. Ni denda txiki banoken eta euskaraz ikasten ari zienak etortzen ziren, da nik poliki, baina euskaraz hitz egiten nien, bueno, ni uste hortik hasi nintzela. Eta norbait ikuste bai da euskaraz ikasten ari dela, legin guztik egiten dut euskaraz hitz egiteko berakin. Poliki, ea sartzen da. Euskararen aldeko ekimenak industriara ere iritsi dira. 2008an 100 urte bete ditu Bellotak. 2007an Euskara Plana jarri zuten abian. Ikusten deuna da, poliki euskararen erabilera geroz eta gero gehiago, handiagoa izango dela enpresa mailan. Eta, zuzendaritzak ere asko laguntzen du, euskararen planaren gainean dago zuzendaritza eta beti ere bultzatu egiten ditu euskararen aldeko ekimenak. Orduan, positiboa da orain arte egindakoa eta gainen bat ikusten da gerora ere emaitzak emango dituela, seguru gainera. Nabarmena da euskarak traba ugari izan dituela, baina horiei erantzuten jakin izan du Legazpik. Gerra garaiko kroniketan, hots eta enebadan, euskalgintzak euskarazko hedabideak izan ditu ardatz. 2005an, Goierriko Hitza egunkaria eta Artajorran aldizkaria iritsi ziren Legazpira. 2007an, Zingizango Euskara Elkartea sortu zen, eta horrekin batera zingizango.com. Une deguna da jendeak parte hartzea. Gu ez gara talde bat zerbait herriari ematen duguna. Dugu herriak berak alimentatu dezala webgunea. Bere iritziekin, bere albisteekin, bere kexeekin, zer eman nahi dion berak herriari, ez da. Horretarako erraminta bat daukagu webgunea dena, eta erraminta horren artean bere atala ditu albisteak, blogak, norberak bloga sortu nahi baldin badu, aukera dauka. Nik hau eman nahi diot herriari, ez dakit edozein gauza, ez da. Ze konturatu geha jendek parte hartzen dola. Taldek blogak sortzen nahi die, taldek bere ekimenen berri ematen do, eta hori ikusita pentsau nahi dugu herritarrengana iristen nahi dela eta jendea hasi dela parte hartzen. Helburua da gerozta gehiago parte hartzea eta denek parte hartzea. Lortuko dugu, ez dakit. Zingizango.com Legazpiarron artean eta Legazpiarrontzat euskaraz egingo dugu. Garai batean bezala, euskarak ere auzolanean egingo du aurrera. Izan ere, Zingizangok auzolanean aurkitu du lanerako metodologia. Iraganean emaitza ederrak eman zituen lan egiteko moduak, etorkizunean ere eman ditzakeela ez daukagu zalantzarik. Horren adibide da, Agorreko Santikutzetako erromeria ere. Bai weborria, bai erromeria indarrak batzeko une eta une ditugu, eta hain zuzen hori da elkartearen hasierako helburua. Legazpiko euskaltzaleen indarrak batzea. Hasierako helburua dela diogu, azken helburua argi daukagulako. Legazpi euskalduna. Euskal bizi ere eta ni bezala beste askok, ez da? Saiatzeko behintzat prest gaude, euskaldun berriak. Ilusiokin, entzuleak nolabait irabazi, goxatu. Euskara dakiten aina ez dute erabiltzen. Dakiguenok ez badego erabiltzen, zeskatu behar dugu beste. Ni oso pesimista naiz. Ezin dugu eskorrak izan, eta gaina ez naiz eskorra. Asko aurreratu dugu. Baina gazteekin beti euskara. Konpromezure hartuta daukeu, eta hori beti euskara. Ez nago inon euskaran. Orduan, euskaraz hitz egiten dut. Aldan gehiago nabiltzen. Hortxe dau, egindakoa. Eta euskara bultzatzeko. Orduan guk uste dugu denok osatu behar dugula Zingizango, eta hori izango da hasieratik jarritako helburuen, bete arteko, egingo dugun bide horretako helburuen.